Bai. Igual fuertegi dago. Fuertegi. Bai? Bai? Ondo dagola? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi... Ondo, bai? Perfecto. Gehiago daukazu? Bai. Igual hortxe utzi, bai. Bueno, ba, arratsalde on denori. Iñaki Irazabalbeitiak gaur ez da osoko bilkurara etorriko, ezin duelako, beraz, beste dana gaudenez, osoko bilkura hasi aurretik Tolosa lotzen daukagu, beraz Karmele nahi duzunean. Bai, lehenengo, ba, bueno, Tolosa Lotzeneko Administrazio Kontseilua eratutzat ematen da, da kontuak formulatzeko. Orduan, hor daukazute, hor utzi dizutet, formulatzeko kontuak, orduan, firmatu, jun pasatzen eta gero jasoko ditut nik. Gero, prozedura aldetik da hurrengo plenoan onartuko da, Junta Unibertsalan, onartuko dira beste enpresan kontuekin batea, ez? Hau da, pues, Erretengibel, Tolargi, Tolosa Lantzen, eta denak batera onartuko dira. Orduan gaur da Administrazio Kontseilua formulatzeko kontuak. Gero registrora eramaten dira, registrora merkantilera. Beraz, ados daudenak. Bai. Orduan orain ja plenokin hasiko gea. Lehenengo puntua, martxoak 28an egindako plenoaren akta onartzea. Onartutzat ematen da orduan. Bigarrengo puntua, martxoko dekretuen berri ematea. Hor dezute zerrenda, denai banatu zaizue, orduan, kontu ematea. Hirugarrengo puntue, diru laguntzan ordenantza orokorraren hasierako onarpena. Prozedura aldetik, oin hasierako onarpena ematen zaio, jendaurrean web orrian jarriko da proiektua, gero jendaurrean egongo da 30 eguneko epean, eta alegaziorik ez baldin badago, ulertzen da, onartutzat emango dala. Baldin badago, berriro plenora pasako da. Bai. Gabon denoi, hemen orain, bueno, hirugarren puntuarekin hasten baldin bagea, orain dela gutxi diru laguntzen 2017 eta 2019garren plan estrategikoa onartu genuen, eta hontan, Tolosako udalaren eta bere erakunde publikoen diru laguntzen ordenantza orokorra dakarkigu. Diru laguntza publikoak emateko prozeduran exijitzen dana da bat alde batetik gardentasuna, aurrekontu egonkortasunari buruzko legean oinarrituta, baita ere exijitzen zaiguna dala eginkortasuna eta egingarritasuna diru laguntzen ondoriozko gastu publikoaren kudeaketan, eta hirugarren puntua baita ere eskatzen zaiguna da ordenantza ere bete beharko dela gizon emakumeen berdintasunaren printzipioa. Premisa horietatik abiatuta, erantzun egokia eman nahi zaie administrazio publikoek gauzatutako diruz laguntzeko jarduera gaur egun eskatzen dituen betebeharrei, hain zuzen ere gardentasuna, kontu finantzario eta zehapen araubidearen alderdietan. Azaldutako zioengatik egokia iruditu zaigu egitea diru laguntzen ordenantza orokor bat. Zeinuak aurreikusiko baititu gizarteko, kulturako, kiroleko eta hizkuntza politikoko arloetako jarduerak eta oro har Euskadi toki erakundeei buruzko 2/2016 legeak udalei errekonozitzen dizkien eskumenei buruzkoak. Alor horiek zerbitzu publikoen osagarri dira eta horrela ordenantza orokor honek diru laguntza deialdi desberdinen zehaztapen orokorrak ezarri ditu. Aipatu egin behar dugu baita ere, ogasun batzordean, apirian 18 egin genuena, Euskal Herria Bilduk aurkeztu izan zitula testu hori hainbat aldaketa, 8 aldaketa onartu egin zienak. Eta honekin batera aurkezten duguna da kirol, euskera, kultura, gaztedia eta berdintasun arloko diru laguntza oinarri espezifikoak arautzeko ordenantzak ekarri ditugu, hurrengo puntua diena plenoan, plenoaren onarpena behar dutelako. Ez dakit inorrek zerbait. Bueno, batzordean aipatu bezala ezinbestekoa ikusten dugu legea betez diru laguntzen ordenantza orokor hau onartzea azkenen diru laguntza hauek jasotzeko bete beharreko baldintza eta irizpide orokortuak onartzeialako bertan. Hoi bai, Begoñak aipatu duen bezala, EH Bildutikan zenbait ekarpen burutu genituen, zeinak onartuak izan ziren, baina bai gaurkoan bi nabarmendu nahiko genituzke. Alde batetik gogorazi genuen da nahiko persistente izan ginen batzordean euskararen irizpideei zegokionean. Aurreko legealdian, gure legealdian, gobernu batzordeak hala hartu zuen erabakia, modu hontako dokumentuak onartzerako garaian, bai berdintasun ataletik zein euskara sailetikan pasatzea dokumentu hauek, zegozkion irizpideak barneratzeko. Eta nabarmena zan dokumentu hau berdintasunetik bai, baina euskeratik ez zala pasa. Orduan, prozedura atzea bota ez baldin bada behintzat, eskertuko genuke, hala itea, ze ez da lehenengo aldia, hizkuntza irizpideak falta dianak halako dokumentotan. Eta bestetik, arautzea beharrezko ikusten dugun bezala baita proposatu genuen, ze ezinbesteko ikusten dugu, diru laguntza hauek zuritzeko garaian herritarrei eta herri eragileei zuriketa hoi erraztea. Azken baten diru laguntza hauek jasotzen dituzte, bai herrian ekimen ezberdinak antolatzen dituzten, bai elkarte edo herritarrak, eta ez genuke nahi sortzen dan burokrazia guzti honengatik, diru hoi ez jasotzea. Ondorioz, azken ekarpen bezala hori izan zan, halako eredu bat helaraztea udalak herritarrak errazago izan zezaten diru laguntza horien zuriketa. Bai, iruditzen baldin zaizue gai honen inguruan, puntu asko daudelako gai zerrendan, aipatu dan bezala diru laguntzen ordenantza orokorra izango litzake lehenengo puntua, deialdi desberdinen zehaztapen orokorrak ezartzen ditunak, eta gero daude kirola, euskera eta kultura eta gazteriako, diru laguntzen, oinarri espezifikoak, orduan banaka-banaka bozkatzen joango gineke. Carmela? Bai, ados. Ordenantza orokorraren alde daudenak? Onartutzat ematen da. Kirol arloko diru laguntzen oinarri espezifikoak, gehi anexoak, ados daudenak? Euskara zerbitzuko programen, konturako diru laguntzak arautzen dituen ordenantza, ados daudenak? Kultura arloko diru laguntzen ordenantzan, hasierako onarpenan alde daudenak? Gazterian, arloko diru laguntzak arautzen dituenak ados daudenak? Eta berdintasun arloko diru laguntzen ordenantzaren alde? Beraz, denak, onartutzat ematen dira aho batez. Bederatzingo, puntua, kreditu gehigarriaren hasierako onarpena. Kasu hontan, proposatzen dugun, kreditu aldaketa izango zen 546.467,31 eurokoa, eta bere finantzaketa osoa gerakinetatik dator. Aipatuko genukenak izango zian, hor daukagun zerrendan, azaltzian bezala, 16.000 bat euro izango zan Tolosako ostalaritza eskaintzaren analisiak sektorearen jarduera hobetzeko eskatu eta lan teknikoa egiteko. Beste 11.025 euro izango zan Oreaburuko etxean lehenengo, plantan coworkingeko ekipamendurako izango zan etxea jaztea, jantzi pixkat. Beste 87.000 euro borobilduta izango zan Elosegi parkean dorrea konpontzeko. Beste 25.000 euro izango zan, udaltzaingoaren kasutan ibilgailu hibrido bat erosiko genuke eta baita ere, jarriko zitzaizkien, goran, argi, urdin horiek luminariak. Beste alde batetik edukiko genuke zezen plazako hurrengo faseari aurre egiteko, proposatzen duguna da 204.675,31 euro. Gero baita ere urtero egiten dan bezala herriko hainbat kaletan luminariak berritzeko beste 47.432 bat euro. Beste alde batetik baita ere aurre egingo diogu udaletxeko berogailuen sektorizaziorako sistema, eraginkortzeko 11.500 bat euro. Beste, 14.000 euro emango zitzaion zitari, 50garren urteurrena eta sari berezia antolatzeko, eta beste 110.000 euro paper eskolako igoera bigarren eta hirugarren fasea, aurre egiteko. Hau da guk egiten duguna, plenoari egiten diogun proposamena. Ez dakit, diskurso errepikakorra Izan daiteke Nerea bai aurrekontuei begira egin genunarekin jarraituz eta bestelako kreditu aldaketetan egin genunarekin jarraituz. Badakigu gehiengo osoa daukazuela PNV eta PSOEk osatzen zuen gobernuak. Badakigu ez gaituzuela ezertarako behar ez, nahi ez bagaituzue behintzat. Baina aurrekontuko eztabaida eman genunen proposatu genuen, bueno, beste lan egiteko modu batekin hasi gintezkela. 4 urtetan udalaren gidaritzapean egoteak halako perspektiba bat emateu, halako, bueno, ekarpen batzuk egin ditzakegula uste deu, ordezkatzen dituen herritarrengatik ere zer eskaini badaukaula uste deu, eta horregatikan, proposatu zitzaizuen, bueno, ba, ja behin likidazioa inda gero elkartzea, nolabait 2017an zehar aurrera eraman genitzakeen proiektuak elkarrekin adosteko. Eta, bueno, ba, hala gelditu ginen, eta ez dugu zuen berririk izan, ba, ja batzordean kreditu aldaketa aurkeztu diguzuen arte. Likidazioa egin zan, datuak dauzkazue eta zuen kabuz osatu dituzue proiektu horiek. Kreditu aldaketan, abstenitu ingo geaz, azkenen ez daukagu ezer kreditu aldaketaren kontra, baina egia da, bueno, guri iruditzen zaigu jarrera kontu bat dala. Orduan, ikusiko dugu hemendikan aurrea bestelako aukeraik ba ote dauden elkarrekin pauso horiek emateko. Bai, nik uste dut, daukagula hitz egiten dugu elkarrekin, baina badaukagu elkarrekin ulertzeko holako zailtasun bat, ez, iruditzen zait. Gaizki ez banabil, Lore, aurreko osoko, ez dakit ze osoko bilkuran izan zan zehazki, baina bai proposatu zenutela holako lantalde bat osatzea, legealdiari begira gainera, estrategikoak litezkeen proiektuak herriarentzako eztabaidatzeko, eta guk baiezkoa eman genizuen, eta egin genuen bilera bat. Bilera horretan, eskatu zenuten, interesgarria zala edo derrigorrezkoa zala jakitea, aurrekontuaren, gerakina zein zan, proiektu horiek, eztabaidatzeko edo mahai gaineratzeko, ezta? Hori kontu hartzailetzan eskatu zan, eta erantzuna izan zan, bueno, ba, likidazioan, egiteko garaian izango zala momentua jakiteko zein zan egoera finantziaroa zehatza, hortik aurrera nolabaiteko plangintza bat egiteko, ez? Orduan proposatu genizuen, gerakina horren kopuruak ematen ditugunetikan haratago bazeudela hainbat gai, plan orokorra izan zitekeen bait, eseri eta hitz egin genezakena, eta erantzunik ez genuen jaso guk. Orduan, hor badago gaizki ulertu bat, ez dakitena nun galtzen gean, egia da beti galtzen gerala, osoko bilkura honetan borondatea azaltzen dezutela zuek eta azaltzen degula guk, baina egia da gero ez dala gauzatzen, ikasi beharko dugula bidean, baina guk borondatea, badaukagu, benetan daukagulako errespetua, bai, ez, alderdi batek edo besteak ordezkatzen duen herritarrei, baizik eta udalak berak, ordezkatzen duen herriari. Por alusiones barkatu da, Lore. Aurrekontuen plenoan ni ezin zen egon, aite justo aite izan nintzelako, baina gogoratzen naiz bilera hoi, hau da, aurrekontuen ondorioz eta aurre ikusi izan jarrera horren aldaketa eta horren aurrekontuei emaniko gure bozkaren ondorioz egin beharreko bilera, gaizki ulertu baten ondorioz guk berriz ere eskatu behar izan duen izuen, hala zuek, onartu zenuten, baina guk berriz ere eskatuta biltzea, ze zuek inongo momentuan ez zineten guregana gerturatu hartu zan, plenoan hartu zan konpromiso hori, berresteko. Eta gero plan orokorra esan duzula, nik behin baino gehiagotan Jokinik galdetu dio plan orokorraren nola dagoen, eta barkatu, baina gu gaude zain, dokumentu hori noiz, jasoko zuen, oinarria noiz jasoko. Orduan, agian gaizki ulertu izango da, guk ikusten duguna dala, bueno, ba, ez gaitzea, edo kontutan ez hartzearen sentsazio sakona daukagu, ez. Esan bezala, aurrekontuen ondorioz guk bozka bat eman genuen, ikusten genuelako, bueno, ba, legealdiko proiektu ezberdinak adosteko aukera egongo litzakela, bilera bat egin genuen, bilera hortan gelditu ginen datu batzuen zain, datu horiek hemen daudenak, orduan zuen berri ez dugu izan, ez, eta datuak Ja mahai gainean daude eta zuek datu horien gainean kreditu aldaketa proposatzen ari zarete. Eta gero gain mahai gainean jartzen duzunean, badaudelako proiektu batzuk horretik aparte egon zitezkenak plan orokorra tarteko, nik Jokinei behin baino gehiagotan eskatu diot nola dagoen dokumentu hori, nola dagoen gai hori, eta berak eskatu dit denbora, ez. Orduan, ez dakit, agian jarrerak izango dira, agian hizkuntza ezberdinetan hitz egiten dugun ez da denak euskeraz komunikatu, baina ez zait iruditzen, formak horiek dianik. Nahi baldin bada behintzat, beste modu batzutako hartu emanak izan beharko ditugu, ze bestela, guk erabat ninguneuta sentitzen gea, eta jakin badakigu zuek PNV-ek eta PSOEk, gehiengoa daukazuela, PP balego gehiengoa zabalduko zenukete, baina guri ere 3.600 pertsonatik gora bozkatu gaituzte, eta iruditzen zaigu behintzat zuek eta zuk, udal honeko ordezkari izan eta Tolosar guztion ordezkari izan neurrin, haiei ere gure eskutikan entzuteko, bideak ireki beharko zenituzkeela. Ez gea eztabaida itxu batean sartuko, baina, nik bai berresten dut, esaten dut, herritarrekiko errespetu osoa daukagula, eta horregatik saiatuko garela berriz ere elkartzen eta berriz ere kontu horiek mahai gaineratzen, Bozketara pasatu. Ados daudenak, beso altxa, abstención. Hamargarrengo puntua, 2017ko diru laguntzen eranskina aldatzeko proposamena. Hor, daude diru laguntza batzuk nominatibo gisa, sartzeko, ez da? Orduan, bere partidan sartu eta, izena ematen zaio subentzio horri, nominatiboa, eta hau, bizikidetza foroari dagokion diru laguntzak dira, Euskera Departamentutik Bernat Etxepare Lizeoari buruzko proiektua, ZIT, eta Tolosa CF eta Tolosaldeko Arraun Kluba. Hemen ere, zuk ja esan duzu dena, baina hemen ere esaten duguna da lau proposamena dira hemen azaltzen ditugunak. Lehenengo kasutan, proposamena zan, Tolosako bizikidetza foroari, jartzea beraiek egiten duten lanagatik diru laguntza nominatiboa, orduan, partida hori hemen azaltzen den zenbakiarekin ja 54.000 euro zeuzkan jarrita, eta egingo genukeena izango zen bi zatitan banatu. Alde batetik alderdi politikoaren dietak, eta gero beste alde batetik edukiko genukeena da nominatiboa edo izenduna bizikidetza lantzea 3.579 eurokoa. Hoi izango zen alde batetik. Bigarren aldetik izango zen Bernat Etxepare Lizeoari, dagokiona, kasu hontan Hizkuntza eta Hezkuntza Batzordearen onespenarekin diktaminatu zen Bernat Etxepare Lizeoari 1.700 euro ematea nominatiboki, eta horretarako erabilera lan munduan atalean jarrita zeukan edo jarrita genukan, dirua murriztu egingo zen kopuru hortan 1.700 eurotan. Hirugarren, aldaketa egingo zana edo eranskinean, diru laguntzen eranskinean egingo zan aldaketa izango zan hemen leheno 9. puntuan, 2017garren kreditu aldaketan egin duguna, izango zan zitari dagokiona, hor 14.000 euro, erastea izango zan, eta modu hontan, zite jasoko zuena izango zan 26.000 euro, bere izango zan 20.000 euro 50garren urteurrena antolatzeko eta beste 6.000 euro sari berezia antolatzeko. Eta ja bukatzeko izango zan laugarrena, eta hemen baita ere da 2017garren kreditu aldaketan, 9. puntuan aipatu duguna eta leheno onartu izan duguna izango zan 8.000 euro jarrita zeuden, eta hemen izango zan Tolosako de Futbol eskubaloiari, zuzenduta eta gero takeri arraunari zuzenduta, alde batetik 5.000 euro eta beste alde batetik 3.000 euro, biak izendunak, eta dia ja, zor batzuk edo horrek bukatzeko. Ados daudenak. Hurrengo puntua, hamaikagarrena, 2017-18ko ikasturterako ordenantza fiskalen hasierako onarpena. Aldaketa dagokio musika eskolako, tarifei buruz, martxoko urte arteko KPIa aplikatuko zaio, kultur tailerretan berdin, Udal euskaltegian materialari buruz, nola aldatu egiten dan era, tasa igotzen da, eta gainontzeko tarifa guztiei, martxoko urte-urteko KPI-a aplikatzea ere. Hemen ere hau da, puntu hau da gauza bat baita ere edo tramite bat urtero egiten duguna fetxa hauetan, kasu honetan izango zen 2017-2018 ikasturteko ordenantza fiskalaren aldaketa. Kasu honetan musika eskolan, kultur tailerretan eta euskaltegian proposatzen da tarifa igotzea, Euskal Herriko martxoko KPI-aren arabera eta kasu honetan geratu zen 2,25eko aurten. Eta horrez aparte euskaltegitik baita ere proposatu zitzaiguna da A1, A2 eta B1 mailetako materialaren tasa 18 eurotik 35 eurora igotzea. Eman duten arrazoia da orain arte lan egiten zutela fotokopiarekin eta orain egokiago ikusten dutela, liburukin eta beste material originalarekin lan egitea. Ados daudenak? Hurrengo puntua, hamabigarrena, Leidor Zinema aretoan zine bonu zerbitzua ematearen prezio publikoaren onarpena. Puntu hau ere baita ere tramite bat izango zan, kasu honetan da Leidor Zinema aretoan zine bonu zerbitzua ematearen prezio publikoaren onarpena, eta hemen azaltzen dira da bi proposamen, bat izango zan zine bonua helduarena eta beste izango zan haur zine bonuak. Hauek ja martxan daude ja. Ados daudenak? Hurrengo puntua, Erromako tratatuen 60. urteurrenaren aurrean aurkeztutako mozioa. Mozioak honela dio. Europako Ekonomia Erkidegoko tratatuak egun Europar Batasuna eta indarrean dagoen Europako Energia Atomiko Erkidegoko tratatuak Euratom 60. urteurrena ospatzen dute. Itunak 1957ko martxoaren 25ean sinatu ziren Erroman, eta orduko argazkiak sei herri sortzaileetako estatus gizonez beteriko gela erakusten digu. 60 urte hauetan gizarte europarrak historian aurrekaririk gabeko garapen ekonomiko eta soziala lortu du. Aldi berean, Europak eraldaketa nabarmenak bizi izan ditu eta krisi sakonak gainditu. Berlingo herri haserrearen eraikuntza deskolonizatzaileak eta Argeliaren independentzia, Frantziaren aurkako guda eta gero. Mirari ekonomiko alemaniarra, De Gaullek eragindako aulki hutsaren krisia, lehenengo zabalkuntza Erresuma Batua, Irlanda eta Danimarkara, terrorismoek eragindako sarraskiak, petrolioaren krisia eta menpekotasunaren energetikoa, bigarrengo zabalkuntza bolada, Europa hegoaldera, Grezia, Portugal eta Espainiako diktaduran erortzerakoan. Thatcherren euroeszeptizismoa, Europa banatzen zuten Berlingo harresiaren eta altzairuzko oihalaren jauskera, Errepublika Baltikoen independentzia eta ekialdeko Europaren emantzipazioa, Sobiet Batasunaren desegitea, Balkanetako eta Golkoaren gudak, hirugarrengo zabalkuntza bolada iparraldera eta Austriara, Europako hainbat herriren ezetza erreferendumetan haien gobernuek onetsitako tratatuek berresteko orduan, oraindik burutu gabe dagoen ekialdirako laugarrengo zabalkuntza bolada. Krisialdian aurrean, europeismoak eta integrazio europearrak aurrera egin dute batasun barnean zuzendariaren inperioa finkatuz Europa mailako sistema judizial baten bidez. Barne merkatua, askatasun, segurtasun eta justizia gunea, batasuneko hiritartasuna, oinarrizko eskubideen gutuna loteslea, Europako Parlamentuaren botereen gehitze progresiboa, batzordeko presidentzia izendatzeraino, aldaketa klimatikoaren aurkako borroka eta garapen iraunkorraren aldeko estrategia, maila anitzetako gobernantza eta subsidiaritatea, gizarte eta lurralde kohesioa eta estruktura funtsak, euroa, kontsumitzaileen babesa, bereizkeriaren aurkako borroka eta gizon eta emakumeen arteko berdintasuna, lehiaketa askeko baldintzetan merkatuzko ekonomia sozial sistema bat, kanpo politika komun, kanpo ekintza eta defentsa herabeak. Erkidegoaren ondareaz dihardu, zeinek integrazioa hobetzea eta demokratikoagoa, solidarioagoa eta sozialagoa egiteko kemena eman behar baititu. Eta garrantzitsuena, Europak bere historiala bakealdirik luzeena bizi izan du,. Horri esker 2012ko Bakearen Nobel saria merezi izan zuelarik. Egun Europan krisi sistemiko bat jasatzen ari gara. Euroaren krisi finantzieroa eta ekonomikoa oraindik dirauena, erreskatatzaileekin, hestura politikoekin, murrizketekin eta ongizate estatuaren atzerakadarekin, Brexita, terrorismoa jihadistaren astindua, 2001ko irailaren 11ak eta isuaren aurkako gudak areagotua. Gerratik ihesi Europara babes bila datozen pertsonen drama, populismo eurofoboaren zabalkuntza eta Europa erdian demokrazia liberal baten agertzea. Kontseilu Europarreko presidenteak, Donald Tuskek, honakoa gehitzen du. Washingtongo gobernu berriak ekar ditzakeen arazoak Txinaren politika pazifikoen, Errusiaren oldarkeria Ukrainian eta inguruko herrialdeekiko edo guda edo terrorismo Ekialde Hurbilean eta Afrikan islam erradikalizatzaileen eskutik, ez diezagun gure buruari engaina. Europak bat eginda soilik aurre egin diezake krisi hauei, baina sistema instituzional demokratiko eta gardenagoa behar du, konplexutasun gutxiagorekin, hiritarrekiko eta Europa osatzen duten herriekiko hurbilagoa eta serioz hartu behar ditu barrura eta kanpora begira. Europako tratatuak 2. eta 3. artikuluetan aldarrikatzen dituen baloreak. Europa Batasunak giza eskubideen Europako hitzarmenari atxikitu behar zaio lehenbailehen eta berezkoa duen aniztasuna aintzakotuz federakuntzarantz aurrerapausoa eman. Eurobaskek Hagako 1948ko Kongresuan Europako nazioarteko mugimenduaren sortzaileetako bat izanik, nazioz gaindiko sistema europear baten integratzeko apustua berresten du, zeinetan estatu azpiko nazioek erakunde komunetan eta aktiboen parte hartzen duten, alegia erregioen komite apala baino haratago. Bokazio federala duen Europako herri zahar bat izanik, interes handiz jarraitzen ditugu Eskoziako independentzia erreferenduma eta Europan geratzeko beren gehiengoaren botoa. Mundura zabalik dagoen Europa federala desiratzen dugu, zailtasunak dituzten herrialdeekiko duen erantzukizuna berea eginik eta azkeneko funtsa estatuak baino Europako hiritarrek dituena eta Europako herrien arteko batasun gero eta estuagoaren aldeko gure apustua berresten dugu. Bai, bueno, hitz asko eta hitz handiak eta Europaren ametsaren ingurukoak denak, ezta? Idatziak lehenago de olatzea izan diet, harritu di nondikan, azkenekin nondikan sartu zan, ez? Eta guk Euskal Herria Bildutikan beti izan dugu, guk Europa bai, baina Europa herrien Europa eta pertsonak oinarri izango lituzkeen Europa batean sinisten degula, ez? Eta hemen idatzi honek behin eta berriz esaten du, bueno, Europa federala desiratzen dula, zailtasunak dituzten herrialdeekiko duen erantzukizuna bere egingo duena, eta azkenengo funtsa estatuak baino Europako hiritarrak dituena, ez? Hori jartzen du adibidez azkeneko esaldian. Eta noski guk ere horrelako zerbait nahiko genukela, baino kontua da gaur egun Europar Batasuna ez dala hori, ez? Gaur egun Europar Batasuna justo kontrakoa da, ez? Europar Batasuna troikaren batasuna da, Europar Batasuna pertsonak eta giza eskubideak oinarri izan beharko lituzkeen batasun bat izan baino kapital finantzieroa oinarri eta kapital finantzieroen menpe dagoen esparru geografiko eta batasun ekonomikoa da. Murrizketen Europa da, inhumanitatearen Europa, non Mediterranear itsasoa hilerri izugarri bat eta injustiziaz beteriko itsaso bilakatu dan, mare nostrum baino mare mortum bat bilakatzen dugu, eta dugu gure politikak, gure estatuek, estatu frantsesak, estatu espainiarrak, hau da, gu geu euskaldunak zapaltzen gaituzten estatuek agintzen duten Europan hartzen dituzten erabakiak direlako. Mugak ixtearen erabakiak eta mugak ixtearen erabakiak dakartzatelako hildakoak. Mugak ixten dituzte eta murrizketak egiten dituzte, eta murrizketek dakarte pobrezia, eta pobreziak dakar desberdintasun ekonomikoa. Eta pobrezia batzuentzat dena gutxi batzuentzat aberastasuna da. Eta hori guztia da gaur egun Europar eta Europar Batasuna, eta guk bai hortan ez degula sinisten, Europar Batasun hortan ez degula sinisten. Finantzia erakundeak oinarri dituztena eta murrizketak ardatz dituena, hortan ez dugu sinisten. Gaur dira 43 urte Portugalen Krabelinen iraultza eman zala. Hau da, Salazarren diktadura bertan behera gelditu zala, herriak sistema demokratiko bat jarri nahi zuelako martxan. Gaur da eguna Portugal interbenituta dagola eta troika edo dirua oinarri duten gizonezko trajedun batzuk agintzen dutela. Gaur da Europa inoiz baino demokraziago gutxiago daukan Europa, eta ondorioz, eta kapitalaren Europa horren ondorioz, desberdintasunen Europa sortu da, eta horri erantzun gisa eskuina eta eskuin muturra indartzen ari da. Batzuk eskuak burura ematen dituzte Le Pen bigarren bueltara iritsi delako Frantzian, baino estatuek, Europako estatuek, Europan hartzen dituzten erabakien ondorio dira. Espainian hori ez da gertatzen, PPk eskuina eta ultraeskuina ere bere barruan dituelako, baino ez dago urrutira joan beharrik, oraindikan, agintean dauden askok, diktadorearen abestiak abesten dituztelako duela gutxi hilerrietan. Ondorioz, guk ez dugu sinisten Europa honetan, idatzian datorren herrien Europa horrentan bai, eta horregatikan alde bozkatuko dugu, baino iruditzen zaigu, erantzukizun handia daukagula gaur egungo Europa den hau erabat errotik aldatzeko, bestela Europak egin duelako berea eta bestela egialako elikatzen bigarren faxismoaren garaiak. Hau da, ultraeskuina, arrazismoa, desberdintasunea oinarrituta dagoen Europa, eta guk hortan ez dugu sinisten. Beraz, mozioaren alde egingo dugu, ulertzen dugulako, Europa federal baten alde egin nahi dula, herrien Europa baten eta pertsonen Europa baten alde egin nahi dula, ongizate estatuaren aldeko Europa bat eskatzen dula, idatzi honek, baina esaten dugu gaur egungo ereduarekin benetako talka egingo duen Europa batetaz hitz egin beharko genukeela. Bueno, bai, mozio honetan agian, botatzen dugu faltan Iñaki Irazabalbeitia, ez, nazioarteko gaietan da aditua bera, ez da? Eta berak ere zerbait esango luke seguru mozio honen inguruan. Maiatzaren 9an da Europaren eguna eta horren haritik Eudelek, bidali du adierazpen hau udalerri guztietara Erromako tratatuen 60. urteurrena, osoko bilkura hontan onartu eta adierazpenari gure atxikimendua azaltzeko. Adierazpena Eurobaskek landutakoa da, Europako Mugimenduaren Euskal Kontseiluak. Itunak, Erromako tratatuaren itun honek, Europako ekonomia erkidegoa eta Bigarren Mundu Gerrako zauria gainditzea bilatzen zuen, pakea bermatzea. Sarraskirik berriz gerta ez zedin Europan. Baina pakea ez da, estatuek hartzen duten erabaki bat, baizik eta egunez egun, egunero landu beharreko kontzeptua da. Adierazpen honekin, Europa zaharraren gizakion duintasunaren defentsa aldarrikatzen dugu, bere garaian Agirre Irujo eta Landaburuk egin zuten bezala, ez? Aniztasunaren errespetua, kultura ezberdinen arteko herrien batasuna eta batasun politiko, sozial eta ekonomikoa. Helburu hauetatik oraindik ere oso urrun gaudelako, begibistakoa da gaur egungo Europaren egoera zein dan, ez? Eta horregatik pentsatzen dugu adierazpena hau onartzea, importantea dela. Errefuxiatuen krisi humanitario handi bat bada, ezberdintasun sozialak handitu, eta areagotu egin dira azken hamarkadatan, eta, baita ere sortu dira erronka berriak Europan, ez, aldaketa klimatikoa adibidez. Eta horiei dana aurre egiteko, berriz ere itun hori, ekartzea eta gogoraraztea importantea dalako guretzat, guk ere adierazpenaren alde egingo dugu. Ados daudenak? Bale, onartzen da. Oin, gai zerrendatik kanpo, dago bakarrik kontu ematea, zeren, bueno, gai zerrenda egin zenean, bueno, hau ez zan, oraindik, baino ogasun batzordetik pasata dago, orduan 3 dekretun berri ematea da, likidazioa onartzearena, kreditu txertaketa eta kreditu gehigarria modalidadeak onartzen dituen dekretuen kontu ematea. Horretarako lehenengo bozkatu behar da urgentzia eta gero, kontu ematea. Ados daudenak, urgentziarekin? Beraz, kontu ematen da hiru dekretu horien berri. Eta gero, galderregoak. Ez, hori kontu ematen da, bakarrik. Kontu ematen da. Kontu eman zan ogasun batzordean, baina ez dakit norbaitek likidazioaren inguruan ezer esan nahiko balu, edo ez. Bai, orduan. Beraz, galderregoak. Nik bai, barkatu, ez da ineon. Ez, aipamen bat bakarrik, Jose Luis Unanue, Tolosako idazkaria izan dana, orain gutxi arte, berez gaur ere oraindik idazkaria da, orain bere opor egunetan dago, eta Karmele daukagu hemen, bere lekuan, baina ja dagoeneko bere lan bizitza lana bukatu da, erretiratu egiten da udaletxe honetatik, eta uste dut, legezkoa dala bai bere izena aipatzea eta egindako lan guztiagatik, eskerrak ematea, ez? Egia da udaletxe batek ondo funtzionatu ahal izateko dauden langile guztiak eta danak oso beharrezkoak dirala, baina egia da baita ere kontu hartzailea eta idazkariak harreman oso estua izaten duela, gehien bat, ordezkari politiko guztiekin, ez? Eta, egia da baita ere legealdi ezberdinetan, udaletxeko langileak egokitu behar direla korporazio berrietara, ezagutu eta malguak izan behar dutela. Bide horretan nik uste dut, Jose Luis Unanue profesional on bat izan dala, gurekin oso harreman ona izan dula, esango nuke gainera izan diran legealdi ezberdinetan da egon diran, alkate eta korporazio guztiekin. Beraz, ez dugulako berriz osoko bilkura honetan ikusiko, hemendik, ea iriste zaion mezua, eskerrak ematea eta ea hemendik aurrera, opa diogu, onena denon partez.